wollte es nicht. Euskal Herrira ekartzea. Bi, Espainiar Estatuan ezartzen den 187/06 doktrina bertan behera uztea eta zigorra bete duten presoak askatzea. Finean, biziosorako espetxe zigorrarekin amaitzea. Hiru, Frantziar Estatuan ezartzen den biziosorako zigorra bertan behera uztea. Baldintzapeko askatasunei bide eman. Lau, zigorraren hiru laurdenak bete dituzten presoak kaleratzea. Gaixotasun larriak dituzten presoak askatzea eta bestelako gaixotasunak dituzten presoen zaintza egokirako beharrezko neurriak hartzea. Finean, presoen osasunerako eskubidea bermatzea da eskatzen duguna. Azkenik, ireki den aro berrian, gatazkaren soluzio bidean modu positiboan eragiteko Frantziar eta Espainiar Estatuek darabilten espetxe politika konponbide gakoetan ezartzea. Llamamos a la ciudadanía a tomar parte en la movilización general popular convocada para el próximo 7 de enero en Bilbao. Horretarako Bilbora joateko autobusak egongo dira eta izena emateko gaztetxe zuzen lehen bailen ematea. Aldirin, gaztetxean, alkartetxean. Edo 9-4-7-2-8-6 telefonoak. Arizaga, kale barrenetik aterako dira arratsaldeko iruretan. Autobusak, esan dugun bezala, kale barrenetik arratsaldeko iruretan irtengo dira. Anima zaitezte eta zuekin kontatzen dugu.